Egia esan, datu orokorrak hartze baditugu, datu orokorrak portzentajeta dihoaztila, ehunekotan, ba, esan dezakegu euskararen erabilera ehuneko 26,2 izan dela, gazteleraren erabilera ehuneko 60 eta beste hizkuntzak ehuneko 3,8. Hoy día ehunekoa osatzeko dauden datuak, eh? Orduan, euskararen erabilera egin dian neurketa hoietan, Bilabonan ehuneko 86,2 izan da orok bataz bestekoa, eh? Gero dauzkagu ba bi ibilbide desberdin, Bilabonan bi ibilbide desberdin neurtzen dira eta orduan hor ezberdintasuna badago bi ibilbideoitan. Azken neurketekin ba jetxi da. ehuneko 43,6 emantzun eta orduan ba galera antzematen da, ez? Esan nahi dut ba ia 7 puntuko aldia badago. Bueno, guretzat gero, bueno, egia esan 2011ko datuak ba gero ia baloratzen hasita, ba askoz lagin gutxigo neurtu zan, jende gutxigo neurtu zan, orain ia bikoitza neurtu da. Eta bueno, horrek ere ematen dizu igual ze pentsa, ez? Ba, azken finean dia egun ba aukeratzen dian egun batzuk eta ez dakizu ze guraldin goizun, jendea nahiko bilduko zuen eta ordun ba bueno, ez dakiu horrek ze emaitza o ze eragina izan dezakeen. Bai dauka alde gehiago esan dezakegu duela 10 urtekoekin, eh? Gaur bueno, ba iaz jasotako datuak ba 2006an jasotakoekin alde handiagoa daukate duela ba 2011an jasotakoekin baino. Orduan ba bueno, ez dakigu aztertu behar ditugu datu guztiak bain. Adin taldia behintzat garrantzizkoena aurrena eta gazteena izango dala. Hoi oso garbi do. Gero ba eragile guztiekin elkarlanean lan egin beharko deu. Berez euskara lan maila hortagrako da, ez da udalak plana beak egiten dula eta hori martxan jartzen dula. Egiten dugu eragile guztiak bilduta, ba ikastetxeak, aisialdi elkarteak, ba futbol eskolak, pilota eskolak eta gero ba hori komunikabideak ere bai, eskualdeko komunikabideak pixka bat euskalduntze alfabetatzen mugitzen ari dian erakundeak Bilabonan, denen artean egiten da plana. Orduan hori dena mai gainean jarri beharko dugu da ikusi ba, zer egin dezakegun, ba, hoi dena pixka suspertzeko eta gora bidean jartzeko berriz ere.